zapalkuntza uka ezina da gartzela daien bide tresna bakarra zeleku gutxi dagon askatasunantzat ta zenbat berriz errepresioarentzat. Milaka gazte epaituak izan dira herria hiltzen ez usteagatik alare gure borrokak jarraituko du beraien orman haiek kolpatu arte. Eginez gaztegunean Euskal Gaztedi alternatiboa sortuz ta indartuz gaztegunean independentzia eta sozialismoa zabalduz gaztegunean herrizar bat bide berri bat lotuz ta errotuz gaztegunean gune asketa auto gestionatuak herri bat dugu zergaitik ez bagaztetxe bat imposatutako ereduei uko ginez gaztegunean Euskal Gaztedi alternatiboa sortuz da indartuz gaztegunean independentzia eta sozialismoa zabalduz gaztegunean herrizar bat bide berri bat lotuz ta errotuz gaztegunean denok eman behar dugu zerbait gutxi batzuk dena eman behar ez dezaten zerbait gutxi batzuk dena eman behar ez dezaten imposatutako ereduei uko eginez gaztegunean Euskal Gaztedi alternatiboa sortuz da indartuz gaztegunean independentzia eta sozialismoa zabalduz gaztegunean bizar bat bide berri bat lotuz da errotuz gaztegunean.